Asko ikusten dut Juan Mari Errekak entzuten. Poemarioan ere azaltzen da Erreka, irudi bezala. Momentu honetan, bere poetikan, iritsi da momento bat, duela hilabete batzuk, kronika fakultatiboa aurkeztu du, eta nik esango nuke momentu honetan bere poetika gordetzen dela bere hitzetan, eta liburu honetan daude orain irakurriko dizuedan hitzak, bizitza nolako, hitza ere halako. Eta nire ustez, hitza hauetan gordetzen da momentu honetan Juan Mariren giza existentzia. Zergatik diot hau, ze honek balio dio esateak bizitza nolako, hitza ere halako, balio dio bai bere errealitatea, bera bizitzen ari den errealitatea, eta inguratzen dion errealitatea, ezin hobeto. Altzatarrei eskainitako liburu bat, eta hau poesia liburu bat aurkezteko, ez dakit esango nuke sekula ez dutela ikusi. Poesia liburu baten aurkezpen batean hainbesteko esango dut jendetza, poesiarentzat hau jendetza da. Zerbait adierazten du horrek, Juan Marik bizi duen momentu honetan errealitatea. Liburuari dagokionez esango nuke oso deigarria egiten da. Pasasianean, ez dut esango izki iskribua, ze gaur egun ordenagailuan idazten dugu, beraz, ordenagailutik zuzenian irakurri nuen. Lehenengo irakurketan eta horrela erantzun nion, poemari honetan Juan Mari Iringoien dago eta da. Nik uste dut berak oso ondo jaso zuela hori. Eta hau diot ze Juan Marik bere poesia gintzan asko landu du eta, eguneroko bizitzan, zuen nio beto ezagutzen duzute. Bere doaia izan da hitz jokoarena, ez da? Ironia ere, zoragarria eta liburu honetan ere, ironia apaltasunez, bino handitasunez eraiki du gai oso trascendenteakin, edo behintzat, ez dakit gure kulturan, trascendentea den heriotza, bino oso elkarrizketa polita ikusiko duzute liburua irakurtzerakoan egiten du ironiaz eta ez joko ez heriotzaren inguruko bere gogoetak. Eta nik esango nuke hor biltzen dela bere giza existentzia. Eta liburuan ere badago pasarte bat, oso nabarmena, eta nik azpimarratu nahi dut, joera kartesiar bat. Azken hilabete hauetan, berarekin egonda, elkarrizketetan, eta berak asko aipatzen du matematika gustokoa duela, zientziaren bilura, eta dakizuen bezala, Descartes filosofo frantziarra, matematikaria, idazle bikaina, berean, ideiak garbi azaltzeko bere buruari egin zion apustua. Eta poemari honetan nik esango nuke ikusten dela Juan Mariren zena hori, zenbakiak eman dion eraikuntza. Ze badaude oso hitz joko matematikoak esango nuke nik. Bera bakarrik esango nuke, gurean, gure literaturan, hitzaren dumenua esango nuke aparta dela eta nik ez dut beste inor ezagutzen horrelako zorroztasunekin eraikitako diskurtso bat, behintzat izjokoari dagokionez. Eta horren adibide bat irakurriko dizuet, laburra mino oso nabarmena. Zalantzak dauzkat, dio Juan Mari, zalantza nauka. Eta jarraian ere, beste poema bat, zalantzatik abiatu, baina ondorioa ere berak azaltzen du. Esaten du, ezkerran daudela erdigunea. Hau da, bere ezkerran dudala, bere erdigunea dio. Eta baita ere,
denoi bezala tokatu zaio Juan Mariri erabakiak hartzea. Eta erabakiak oso nabarmen hartu ditu, liburuaren inguruan ari naiz. Zer, ni liburu hau kokatzen dut bere azkeneko ibilbide literarioan. Oso ondo erretratatzen du berak bizitzen ari dena. Baita ere definitzen du, eta hor definizio hitza erabiltzen dut, eta niretzat nabarmen agertzen da bere sena argia matematikaria batena. Eta argitzen du bere gizaki izatearen arazoa nun dagoen. Lehen aipatu dut gai transcendentea. Nik uste dut Juan Marirentzat oso gai arrunta den heriotza, gaia bezala. Heriotzaren ideia oso era razionalean aipatzen du. Laburra da, ez dago inungo, esango dut, negarburarik. Ez. Bere gizaki izatearen erretratu bikaina egiten du. Heriotzaren gaia aipatzen duenean. Honekin batera, esango nuke beste ideia bat. Azkeneko bi poemario hauetan, kronika fakultatiboa eta honetan, Juan Marik bere hitz jokoekin ematen du soilik irri bat nahi duela sortu irakurleengan. Hori benetan lortzen du bikaina. Astelehenean azkeneko aldiz ondo ginen, eta nik irakurtzen izkion poema batzuk eta algarez ondo ginen, egila da. Hori ere bere doai bat da. Baina nire berean, poemarioan dago, esaten dudan bezala, Juan Mari sendo bat. Behar bada, alderdi hori oso ondo jorratzen duena. Agian, norbaitek, irakurketaren ondoren pentsatzen du, harinkeri batean murgildu naiz, far bat egin dut. Ino farra serioa da, Juan Mariren poemarioan. Eta adibide asko deitu farra eragiteko irakurlearengan, eta adibide moduan aipatzen du artean botereak zer eragina duen, badauka oso poema polita, gure musikari handi baten obra nola komentatzen du, eta Schuberten Ave Mariarekin parekatzen du, Madinaz ari naiz. Eta baita ere poemarioan jorratzen du, nik esango nuke, aforismoaren muga edo. Baditu aforismotzat har daitezkeen hainbat hibrido esan daiteke. Eta baita ere altzan egonik bere obsesio bat da, nik uste dut horregatik altzatarrei eskainitako liburua da, ez da kasualitatea. Berak erretratatzen du leku bat, mino beste leku batetik idazten du Juan Mari. Ez du idazten gaur hemen altza bezala geografikoki eta espazio honetan kokaturik gaudenean. Ze gizaki bezala aipatzen du, burua duela bere lurra. Eta lurra hori nik kokatzen dut Juan Mari badauka pasarte bat bere haurtzarokoa, 9. ez banago oker. Eta hor bere ironia guzia, hor dago Juan Mari era, esango nuke, absoluto batean. Erretratatzen du gizakia zerbait komplexua mino, ezin izan Juan Mari simplea bezala ez erretratatuta. Gizakio komplexua gara mino oso simpleak. Eta ditu adibideak hori oso ondo erakusten duena. Eta gero ere, nik esango nuke, bere existentzialismoa. Hemen Euskal Herrian, agian ez da gehiegi aipatu beste idazle bat hori egin duena edo ekarri ziguna, edo ni behintzat jaso nuen Txillardigiren gandik existentzialismoa. Eta Juan Marik liburu honetan giza izaera eta giza existentzia lantzen ditu, baina agian gehiago ikuspegi, ni behintzat horrela hartu dut,
Sartreren ikuspegi batetik edo Camiren ikuspegi batetik. Eta existenzialismo hau ere ironia handiz erlijioan ere kokatzen du. Hau da, erlijioak badu bere lekua Juan Mariren ibilbidean. Eta maila horretan erlijioaren irakurketa inungo mistizismorik gabe erretratatzen du. Beste gai bat ere, niretzat iruditzen zait oso garrantzitsua giza kondizioan eta existenzialismoan, Sartreri gilan lapurtu zit batzuk, gu ez gara ez zer gara, sortzen ari garen einean. Hau da, ez daukagu inungo esentziari, gizakia da, existitzen den einean. Orduan, buruaz bestearen gaia ere jorratzen du, heriotzaren inguruko lehen aipatu dudan gogoeta horretan. Eta lehen aipatu dudan Mariren ibilbidea 9. Atal horretan kokatuko nuke. Eta bukatzeko ez dut luzatu nahi. Bere azkeneko liburuaren atala, bere gizariaren existentzia oso ondo gaur bertan egon naiz berriro irakurtzen, Juan Mariren egunean irakurri nion, eta gaur etxean hunkitu egin naiz. Hunkitu egin naiz. Eta poesia liburu bati zerbait exigitu behar bali mazaio, hunkitzea da. Eta poesia nik horrela ulertzen dut, eta Juan Marik lortu du liburu honetan irakurle baten hunkidura, eta nik uste dut horrek merezi duela asko. Eskerrik asko. Dakizuen bezala, Juan Mariren liburu askoren azalak, Imanol anaiak egin ditu, margotu ditu, eta liburu honen azala ere berak margotua da, beraz, Imanol, nahi izan ezkero sormen prozesuari buruzko azalpen txikiren bat eman. Eskatu didate azaltzeko pixka bat, nik uste irudiak hor daudela eta esplikazio eta azalpenik ez dukela eman behar, baina zerbait esango dizuet. Ni hasi nintzen, anaiakin, hemen ikuste zuen dola 2 urte genuen kartel, erakusketa bat egin genuen anaiaren Juan Mari Irigoyen libururen ilustrazioak, nik egin dagoak. Badia beste batzuk, Antxon Olariaga eta Zabaleta eta baten batzuk egin dituzela bere liburua, baina gehienak nik egin ditut. Lehenengoa 1982an izan zen, udazken Poliedoren ostoak, gero bigarrena izan zen udazkenen Balgoiti, Babilonia eta hola pixkanen, eta gero ja liburu gehienak egin ditut nola labeitzan. Eta, hori izan da gero, hemen azalduko ditutena lehenengo dia Txantxan Berde gaur aurkeztu dan liburuaren egin dituen marrazkiak. Nik ez da beste ilustratzaileak egite duten marrazki bat eta horrekin ja azalea guten dan, ja behin betikoa egiten duten edo ez. Ni haste naiz batekin, 3 hilabete lehenagoa nahi hori bentaja hori badaukaten, naiz profesionala beste batzu bezala, baina konplizitatea daukaten nahi egin, orduan 3 hilabete lehenagoa bitza, nahi preparatzen hau, eta orduan hemen esan zian, Txantxan Berde kantaria, baina Txantxan Berde kantaria zer de txantxan gorria berdez jantzita, paparra berdez jarria, edo apainduta, eta hola, eta bai, hoxe beha, eta orduan hasi nintzen, eta lehenengo egin nuen, esplikatu gizuela, bitxikirik izan lehenengo egin nuen, Txinako tintaz eginda eta gero akuarelaz, hemen txorila egin nuen, eta gero segituan nola ezer pentsatu gabe egin nuen eguzki gorri bat hemen, eta modu inkonstientean egin nuen, eta gero etxea, estudiotik eraman nuenen etxea, eta hasientza, badirudi, zeak eguzkiak laportu diola paparreko gorrila zehai txorilai, eta gero txorilak altzako soro eta zelai eta horietatik erratera dula berde hori. Nola esan zian altzako ekologiaz eta
izango zala poema liburua, hori modu poetiko baten esplikatua geho ikusi nuen horretan. Geho ja, bigarren hau egin nuen, antzeko hau da, hemen ja ez dago, txinako tinteik ez dago hemen, hau ja akuarela bakarrikan da, eta hemen ja nola nahiak esan zian, altzako horria eta ingo ziola, eskeniko ziola eta orduan pentsatu nuen. Bueno, altzako zea jarriko dut hemen eskematikoki, zea txiki bat, hemen ja eguzkirik eta ez nuen jarri, eta hori izan zen bigarren fasia. Eta orduan esan nuen zerretik, ondala 2 urte, hemen, ez, 4 urte edo, altzako historia mintegikoak eta eskatu ziaten hemen 25 urte betetzen zialata, eta ni altzatarra izanik eta egingo goten hien kartela. Eta hor ikustezu altzako, hemen ikustezu altzako Eliza, udaletxea, eta gero koloriak eta jarri entu nuen, 25 urte, leloare anaiarena da, altzak soinu, altzak doinu, eta irudian ikein nuen, guatxez egindakoa da. Hemen ikustu baldin bezute, batek esan zian, lagun batek esan zian, altzak ez digo, olako, ostagiak eta olako formik ez daukala. Eta esan, baina ez aizkontuatu ostua dela, altzaren ostua, eta jarri nion forma, kopa, erdera esaten da, la kopa del árbol, horren forma, eta gero, hori karreta orduan pentsatu nuen, eskematikoki, irudia hori ja buruan eukan, eta hori beha jarri nuen hemen. Hemen ikuste zue altza, zuaitza txikila, eta gero hemen Elizatazea. Gero, ja, hau da, Azpirutxotikan edo ateratako ikuspegi bezala, ez? Azpirutxotikan edo antzeko zea ikusten da. Eliza eta udaletxeatora. Eta gero, ja, Juan Marin eta Etxeajun eta digan apunte bat hartu nuen, eta beraien balkoetikan ikuste zan modura, gutxio bera egin ditun beste horiek. Hemen txori bat egin nuen, arkaiz baten zegoela, eta ja altzako Elizak eta sartu ditun beste ikuspegi batetik. Gero egin ditun gehiago, beste bat antzeko bat. Gero egin nuen beste bat hemen kantari ere bai, baina haure karteleko altzako historiako mintegiko bide batez, omeraldi gisa ekarri eta hau, altzako historia mintegi egiten duten lan eskerragatik. Eta hau kantari bat egin nuen, Txantxaberde kantaria zala, eta esan, bate kantari jarri beharko, eta gero beste hau pixkat kiskurrago, eta gero azkeneko egin nuena hau izan zen. Eta gero duda izan zen, aber zein aukeratuko genuke azaleako, eta azkenean bi llegatu zian, finalistago llegatu zian. Lehenengoa eta azkena, beste hori denak baztertu egatu zian. Eta gorduan, elkarreko informatikaria, Igor Astigarraga, eskatu genion, sartzeko hemen ikusten dan altzako hori, sartzeko hemen. Aber nola gehatzen zen. Eta orduan egin zigun, eta geho jartzeko gaina izenburua eta izena. Eta izenburua da, dena berdez egina, beha izan genion, txantxan berdia da, eta izenburua berdez jarri eta bestia beltzaz. Eta hola da, eta gero azkenean hau gehatu da, eta honek irabazizun, Leicester Barsak irabaziko du modura. Eta gero, ja horrekin jaukatzen txantxan berdiarena, eta gero, ondala 2 hilabete ez da izan bat izan zen, gutxi bera orkestu zen, Juan Marin 2 urtetako kronika fakultatiboa, 2012-2014, eta orduan, bukatu baino 2 hilabete lehenagoela e-mail bat obiatu zian esanaz, ja aurrea zijoala eta zegai azagutxo erra ikusi nuen. Egiteko gauza bat oso negatibua, oso iluna, zehatola, baina argi izpi bat izan zezala, hasteko azala hori pentsatzen. Eta esan nio, ondela, ja 5-6 urte, 2009 da, akriliko bat eginak eukan, metro gehi dauka, eta 80 zentimetro gutxo gara bera zabailuan. Eta hori egitek, esan nio, ezautzen de kuadro hori, eta horrek ezalileko bane joko, eta bai, tolata, orduan, elkarrea eraman genuen, Xabier Mendiguren, hemen ikusi bezakite junaute da, ekarri genuen, baina hemen arazoa zen, eskalaren arazoa, hemendikan gero liburuzka batea, eta hemendikan liburu baina ondixioa da, hemendikan txikiagoa da, nola funtzionatuko zuen eskalaren konturekin, eta azkenean onespen eman genuen, eta nik honekin ja bukatu zate bat. Eskerrik asko. Bai, Imanolek eta Juan Ramonek aipatu duten bezala,
Liburu hau, Juan Mari, altzatar guztiei eskainitako poema liburua da, eta berak guri liburu eskaini dugun bezala, gu berari ere gure adiskidetasuna eta gure aitortza eskaini nahi dizkiogu. Horrengatik, hainbat altzatarrek eta merezi duen adiskidetasun hitzak eta eskainiko dizkiote. Lehena, Koldo Izagirre izango da. Ez barkatuko duzue, aleginak egingo ditu danek ongi entzuteko, baino betaurrekoei eutsi, mikrori eutsi, eta erari eutsi, eta irakurtzea niretzako oso zaila. Lehengo batean, Arriaga Zaharreko parkean geundela, gerizpean eserita, ze arraroak garen, ez dukatuko. Bota zuen, Juan Mari, are-argian mokoka ari ziren karnabei begira. Aurrez egina genuen solasagatik, garen zein eta zein hartzen zituen garbi zegoen, idazleok. Zeinen arraroa garen idazleok. Egi esan, piano ikasten edo gitarra jotzen orduak ematen dituen edonor izan liteke arraroa, edo kuadroak behar duen tonu zehatza lortzearen margoekin borrokan ari den edozein pintore. Baina musikariak entzumena gozatzen du, pintoreak ikusmena zorrozten du, biek ere materia bat daukate eskuartean, besotan, begi aurrean. Idazleok intangible batekin egiten dugu lana. Mintasun handia eduki behar du batek intangible batekin entzerratzeko gau eta egun. Arraroak bai, idazleok. Tira, multzoak egiten ez duena, egiten duen guztia da arraro. Edo, hobeki esan da, multzoak egiten duena, egiten ez duen guztia da arraro. Idazten dudan eskua jarriko nuke, Juan Marik berak entzun behar izango zuela, behin baino gehiagotan seguru asko arraroa zela, zer arraroa izen. Zergatik idazten dugu. Zergatik egoskortzen gara historiak asmatzen. Zergatik haitzen ditugu gure indar fisiko eta ekonomikoak teklatu baten gainean joka. Legezkotasun bat eskuratzeko, nik uste, legezko bihurtzeko, hori lehen liburuarekin dator. Juan Mari ere hala jaso zuen Oilarraren promesa publikatu zuenean. Aurrez publikatua zeukan beste bat, aurten 40 urte, hain zuzen, oker ez banago, Hutsetik esperantzara poema bilduma. Baina hori sari baten ondorioa izan zen. Oilarraren promesak editorial bati eskaini eta onartua izanaren meritua zeukan. Idazle bat daukagu hemen, esan zuen baten batek, edo idazle bat dator, edo salduko da, edo gustatu zait. Karta bakarrarekin jokoan beti idazlea, sekulako arriskua da. Bai edo ez dago bitartekorik, ezin dugu prezioa jetxi, kuadroa saltzeko, adibidez. Ezetza badator, frustrazioa, nora eza, depresioa, beldurra. Baietza badator, bizi osoa eman beharra idazteari. 40 urte esan dizue, zenbat liburu, azter galdera, zenbat liburu, zenbat ordu, horixe bai, hori da galdera. Idazteri gabeko orduak galdutako ordutzat, ematerainoko bizitza arraroa. Idazleren batekin hizketan hasitakoan, berandu gabe konturatuko zarete halako utzarteak dituela. Abaie, erantzuten dizuela tarteka, begiratua are-argian edo bizarrostoetan edo balkoi hartako arropa zabalduan, edo farola batean itxatxia dagoen pegatinari oharremanik. Beste nonbait dauka burua idazleak. Idaztea obsesioa bihurtzen da. Oker ez banago, eta ez dut uste oker nagoenik, Juan Marik ospea eta dirutxoa ekarriko zion karrera utzi,
eta munduan aurrera egin zuen. Ameriketan ibili zen. Etzen Caracas'etan geratu euskal komunitatearen barruan sakelak zilarrez betetzen. Jos Mustakik kantatu zuen bezala, bestelako lekutan, bestelako hizkuntzetan, bestelako besoetan bizi izan zen. Indarturik itzuli zen, iraulita ere bai, seguru aski. Bidaia iniziatiko batean abiatu zen, eta ondorioa idaztea izan zen. Karrerak ikasi egiten dira. Lanbideak ikasi egiten dira, eskolan edo ofizialaren ondoan. Kirol profesionala entrenamenduaren emaitza da, bertsolaritza ere bai. Idazlea izan nahiak daukan arazo nagusia ez dagoela. Ez non, ez nola ikasi, horixe da. Ez dago akademiarik, ez dago fakultaterik, ez dago konservatoriorik, ez dago gimnasiorik. Idazle gaiak ez dauka non matrikulatu edo nori apunteak eskatu. Bakardaderik gogorrenean pairatu behar du idazleak horri zuriaren erronka. Pelotari bat, iruditzen, bururatzen zaidan irudia, pelotari bat bakarrik frontoian. Bat bakarrik, bere buruaren kontra. Imposible bat, hori da idaztea. Zaila da esplikatzen. Idaztea oso jardun intimoa da. Esan dizuedan bezala, Arriagazarreko parkean geundela, ze arraroa garen bota zenuen. Are-harrian mokoka ari ziren karnabei begira. Jarrera elitista bat hartu ote zuen orduan, klub murriztu edo selekto baten kide egin nahi izan oten induen ura esanez. Agian bai, idazleok badaukagu banitate puska bat. Arroa gara, apaltasunean ezagun duen. Herri osoarena den hizkuntza hartu, eta gure gizara dugu moldatzen, gure tresna partikularra bihurturik. Are gehiago, elkar ulertzeko den hizkuntza, azpikoz gora eta atzekoz aurrera bihurtzen dugu, entzun behar izaten dugu, eta ez gutxitan, ez gaituzuela ulertzen. Arraroak izan beharra, arrotasun hori. Baina, esaten den bezala, sinetxe egidazuen nik erranik. Zenbatetan, altzako guztiak ilunpean daudela, argitxo bat bakarra altza osoan. Idazlea lanean ari da. Loarik endutako orduak idazten emango ditu. Liburu bat ari da idazten. Idatzitakoan publikatu egingo du. Hizkuntzaren jabe diren hoien gana plazaratuko du. Eta hizkuntzaren jabea den herriari eskaintzen dio bere lana epai dezan, bazter dezan, kritika dezan, eta batzuetan goza dezan. Epaiketa publikora ateratzen da idazlea liburu bakoitzean. Eta pentsatuko duzue angustia batean bizi dugula une hori. Ardura zaigu, ez dut ukatuko, salmenta. Baina ez da hori gure kezka nagusia ez dut uste. Gure angustia, gure bizi ezina, gure estuasuna bestelakoa da. Hurrengorik izango ote den. Beste libururen bat idazteko gauza izango ote garen. Idazlea justu egiten delako liburu bakoitzean. Zenbat ordu eman ote ditu orain arte Juan Mari lanpara txikiaren azpian idazten, ez dugu inoiz jakin du. Ez da zenbatzen da idazle batek 40 urtez sorkuntzari emandakoa. Ustuz betetzen da, bere herritarrei zor zaie, bere irakurleek egiten dute absurdua dirudien lana beste zeo zer bihurtzea, arrarotasunaren arroa izan ditekeen horixe. Biba hemen zaudeten irakurle guztiak, biba hemen zaudeten idazle guztiak, biba Juan Mari Irigoyen. Eskerrik asko, orain Xanti Zapirainek irakurriko du poema bat.
sindikatuko Uso Morea. Juan Mari bat eta ez bi. Gehiegi. Zergatik gehiegi? Nork erantzuten du galdera hori? Nolakoa daba Uso Morea? Badago uso hobea? Jatorra da uso maitea. Juan Mari maitagarria delako, bizia maite du. Maite du idaztea, irakurtzea, bizia bizitzea. Maite du izana izatea, pentsatzen duena buruan eraman, eta izan beti bere ideien jabea. Horrelakoa da Uso Morea, ideologien ama eta sentimentuen semea. Uso Morea, egizalea, gora euskera eta bakea, gora maitasunaren militantea. Juan Mari, xapo! Ondoren, altza 21 izenean, Isapak eta Maribik eskainiko diote altza bat. Kaixo, Juan Mari. Eskaini nahi genizun zerbait, eta okurritu zaigu zuk idatzitako eta altzatarroi eskaini diguzun liburu honekin bururatu zaigun gauzarik onena altza bat oparitzea. Esaten dute bizitzan egin behar direla 3 gauza gutxienez, nik uste dut gauza askoz gehiago egin behar direla, baina 3 liburu bat idaztea horretan beteta duzu, seme alabak izatea, hemendik daukagu zure haziak, eta zuaitz bat landatzea, konkretuki, hori, altza bat, errekan edo altzan oraindik geratzen diren gune zoragarri horietan landa dezazun, ez baldin baduzu egin, maitasunez eta mila esker. Bakarrik gehitu, txantxan gorria berdetu dezen honetan, txantxan gorri hori noski altzako txantxan gorria da, horregatik handa berdea ez da. Altza berdetu eta altza berdetzen ikusi nahi dugun guretzako ere ze importantea zaren eta zenbat ikasi dugun zerregatik adierazteko da. Ondoren, Pedro Miguelek irakurriko digu Goiarraren promesako pasarte bat. Irakurriko dut Goiarraren promesaren zatitxo bat, eta hori dago nire bizitzako pasarte batekin lotua. Ni hasi nintzen dian lanean Barandean izeuen, 1978an aurkeztu nuen, nire persona ez da, algo neska mutile, eta ni Pedro Mikel naiz, altzan bizi naiz, denak altza, pisos en altza, mas pisos en altza. Dena dutela. Eta irakurriko dut horra ateratzen den pasarte hori, ez da? Diktaduraren ekin batera, altzan, nire herrian, izandako ondamenak dut kontagai, edo fabulagai hobekin. Paradisu bat zena, zementuz itxo gai zuten, 1000 etxe eta beste hainbat dorre egiten zituztela. Zabortegiak eta autopista, zentro komertzialak eta arrobiak, modurik antiestetikoenean. Baina oraindik ez dira gelditu eta beste 3000 etxe egitekotan dira. Ustezko demokrazia ustel honetan. Donostiako udaletxeak hori baitu, antza, helburu eta lehen asmo. Nik ez dut ukatuko babes ofizialeko etxe bizitzak behar direla, baino egin ditzatela beste nonbait. Esan ere,
Ez aldu altzak bere zementu tasa, zementu kupoa edo dena delakoa ongi eta sobera bete, aprobetsa ditzatela bai hemen geratzen zaizkigun berteguneak, baina parkeak egiteko eta arbolak aldatzeko. Ondoren, Telesforo Hernandezek Iraleko irakasleen izenean zerbait irakurriko du. Bueno, ez dakit, hau, iguala, apelo esaten den bizala. Bueno, Jomari, esan ziatenean ea etortzeko gogorik edo asmorik baneukan elkar ezagutzen dugulako, adiztiantza izan dugulako, iruditu ez daidan ez bakarrikan nire ordez, nire zea burua bakarrikan, hori ona, ekarri, baizik eta gehiago. Gehiago batez ere, gure euskaltegiko, Iraleko, irakasle hon izenean zerbait ekarri behar gendu da. Batez ere, guri mesede asko egin dizugulako. Pentsatzen dugu, eskertu behar dugula aldea delikan, zure lana, zure irasle lana, lan bikaina. Eta guretzat irakasle hontzat, gozatziaz gain, izan da beti premiazko gaia. Nolazpait gure saioak ziurtasun bat izateko, hori, oinarria, euskarri bat. Zure prosa beti elegantia, mamitsua, behar beharrezko izaten zen, batez ere lehendabiziko urteetan, ezer gutxi idatzita zegoen, euskaldun berriai eramateko. Orduan guretzat, benetan zure liburuak izatea, beti eskertzeko muguko lana izan da. Eta hori, eskertu beharra eta eskertu asko. Baina badago beste alderdi bat. Beste alderdi bat guretzako igual askoz importanteagoa. Beti zure laguntza behar izan deunean, zu beti emateko pronto izan zea. Zure prestutasuna, zure eskuzabaltasuna eskertu behar. Batez ere, hori, itzaldiak emateko, solasaldiak egiteko, elkarrizketak egiteko, zurekin hitz egin deunean beti prontua gertu zea, zenukan guztia emateko. Niko hain gogoan baitut bi ekitaldi edo bi emanaldi. Batean izan zen, altzari buruz hitz egitera, joan zinen ura. Gu altzara etorri berria ginen, eta hor norbaitek lehenago aipatu duen bezala, altza auzo zatarra baino etzen izaten. Baina zuk itzaldi hartan erakutsi, zen igun altza hori baino gehiago zala. Altzak harima zuela, eta zure esperientzia, zure bizitzatik oinarriturik benetan altzako eta altza tarron harima erakutsi zen igun. Guretzako benetan ikasgai ezin ederragoa izan zen. Eta bigarrena izan zen, irakurketa saio bat egitera joan zinen ura. Zea, Andrea, Begoña, gurekin zegoela ikasle, poemak irakurri behar genitzuela eta orduan, nola ez senarraren poemak ez irakurri dela. Eta orduan, Begoñarekin komentatu eta, berehala etorri zinen. Eta honetan egun gogoangarri izan zen. Hor, sonetuak irakurri, hor letra txikiak hor txakartzen ziren poema horiek eta beste zean irakurri. Eta honetan egun unkigarria eta gogoangarria, benetan, Jomari. Horregatik ere, pertsutasunagatik, zure zabaltasunagatik, mil esker. Eta zerbait irakurri behar nuela edo genuela edo esan ziaten, eta orduan, zure zulo beltz hortatik atera eta gero idatzitako kronika fakultatibo hortatik poema sati bat, hautatu. Nik uste, zuk zeuke zeure buruari eskainitako poema edo hitzaldiak, eta nik uste oso kontuan izatekoa dela union eta momentu honetan batez ere animoso eta airoso ikusten den zaitu da zean. Ari batetik zintzilik. Joan zen gauan keriluna, amaierarik ez zuena zirudiena, eta orain berriro heldu behar bizitzari, baina bizitza den bezalakoa da,
Eta ez zeraiki gaztelurik haizearen gainean. Haizearen fereka aski gerta dakizuketa. Esamestu loteriako sari potoloarekin. Loteria tokatu egin zaizunean jada. Zer besterik da bada, lehiotik ikusten duzun usoaren hegaldia. Zer besterik odeien joan etorria. Zer besterik zure biloben gerria. Zer besterik zure osasuna. Esplorasiaren mende duzuna, bai, baina oinazerik gabe datorkizuna oraingoz. Apaltasunaren lezioa ikasi zenuen bai, eta une honetan misteriaren haizeak non nahi jo baitezake, gauza bakarra eskatuko diozu etorkizunari. Eman diezazula behar adina indar bizitzari aurre egiteko. Baita bizitzarekin bat egiteko ere, une mingarriak jasateko, eta gozagarriez gozatzeko. Gauak gau eta egunak egun. Eta mil esker guztiagatik. Ondoren, Garazi Gaztainok, Altza Gazta Asamblaren izenean. Neri irakurtzeko besterik ez zidaten esan, orduan ez inolako hitzaurrerik edo prestatua, baina, bueno, uste zer esango ditu. Bai, jakitea zure lehenengo eleberria Babilonia irakurri nuela, ikastolan, eta, bueno, beti sentitu izan duela harrotasunez esatea, askotan gertatzen zaiguna, ez? Kanpoko norbait ezagutzerakoan eta zu nungoaz, eta bani altzatarra naiz da. Erkatu nungoa, ez Juan Mari Irigoyen herrikoa eta... bai, ez! Harrotasuna handiarekin eramaten zuela hori. Eta, bueno, Babilonia ez, baina konsumatu besteko pasarte bat irakurtzea etorri naiz. Eta antropologia ikaslea naizenez, irakurtzeko erabaki edo aukeratu duen pasartea, bueno, pixka nire ikasketekin lotura handia aurkitu diodalako erabaki dut, sinesmenez, dikotomiez eta kontraesanez ere asko hausnartu edo hausnartarazi diatelako. Orduan, hoxe. Konrad Heinrich von Ofterdingenen irakurketatik ideal etiko-estetiko bat jaso eta haren bila abiatu zen. Idealura Bioletarengan aragituta diren arte. Eta Konrad eta Violetaren arteko elkarrizketak ere halakoak ziren. Miresle eta idealaren artekoak bezalaxe. Violeta jainkosa bat bezalakoa zen. Ikusia eta begietxea izateko jaioa zirudea. Txairoa eta liraina, eta bere edertasunetik mintzo zena. Hitzik beharrez zuen edertasunetik, isiltasunetik. Pianon jartzen zenean ere, Konradek ezekien nora bea, haren atzetara ala Espainetara, atzen mugimendutik sortutako musika koloreztatua bezain ederra baitzen Espainien isik sakona. Emaztearen aldean, aitzitik, Konradek hitzak behar zituen, hitzak eta keinuak, bere idealaren ganako maitasun eta mirespenura azaltzeko. Violeta bertatik bertara zuen ez geroztik, bestalde, aldaketa berri bat sortuko zen Konraden baitan. Izan ere, garai batean beste munduko zuen ideal urrun eta ukiezin ura, bere eskumenean zeukan orain, gorputz hartan aragiturik, beste mundura jo gabe, eskuzuz izezakeelarik eskuz laztandu. Haietako egun batean, Dieziren buruzko liburuan agertutako beste gogoeta bat berri irakurri zuen. Izpiritua zeruari dagokio, haragiak eta zurrak, lurrari. Zeruari dagokiona garbia da eta isurkorra, lurrari dagokiona zikina eta trinkoa. Izpiritua gorputza uzten duenean norbere izate berezkoa itzultzen da. Baina Konrad orain ez zegoen guztiz ados garai batean mirestu ere egingo zuen testuaren esanaiarekin. Violetaren gorputzaren gozoa bere ganatu zuenetik lurrez egindako gorputzura baino ez zuen, ez baitzuen zeruak hartzat. Haren begi ezin garbiagoak zeruko lehiotzat. Gorputz hartan ustutzen zenean itzultzen zelarik, bere izate berezkora, betetasunera. Konradek bazekien Novalisen nobelan gertatukoaren arabera, baita tradizio katolikoaren arabera ere, guzti hura haragiaren tentalia izan zitekeela, bere goi helburuak lortzeko oztopoa. Jakin ere baitzekien ordura, simboloa ukitu zuen instantean hilkor egin zela, baina berdin zitzaion. Eta egun haietan, hile mundutikat, Konradek bizien mundua dastatu eta gozatu ahal izan zuen.
Violetak berari gauero gorputz baten forman laburbilduta eskaintzen ziona. Eta gorputzen dantzan zorabiatuan, munduan bakarra zela egiaztatu izan zuten. Mundu gura baitzen, itxuraz bestea. Nik uste nuen eternitateak beste munduan zituela bere bihankak, baina ez, hanka bat mundu honetan du gutxienez, edo tabiak behar bada. Violetak bere ohizko isiltasunarekin erantzungo zion beste behin. Jose Batistak irakurriko du. Gidoian etzeon hitzaurrekorik eta alakorik, eta minutu batean egiteko zerbait zen orduan ere harrapatu intziak. Da nik, baserritar bezala, Babiloniatik aukeratu diat irakurtzeko ataltxo bat. Maite zenuen ama, ura bizi zen artean. Maite zenuen aita, maite zenituen zure anaiak. Baina inor maitetzekotan etxe hartan Amon Arroxali maite zenunzu. Amon Arroxalik erakutsi baitzizun lurrarekin lurri izaten etxearekin etxen. Amon Arroxalik ez zuen etxetik jalkitzea laket. Jalgitzekotan eriren bati laguntzeko izanen zen, edo elizara joateko, edota noiz edo noiz lurraspeko kobazulora. Eguzki gorri, ni neure etxeko lurra naun, eta iere inoiz ezkontzen baiz, eure etxeko lurra izan beharko dun, etxeko andre ona izan nahi batun behintzat. Eta San Juan bezperan erretako suaren errautsa zeuen etxeko mugarrietara eramaten zenutenean, harrituta gelditzen zinen zu, hanka bat Moabeko lurretatikan kanpo paratzen zueneran, dardar jartzen baitzen hitzaion gorputza. Eta sukaldean zegoela arrotzen bat iristen bazen ere berdin, arrotzak Moabeko mugak iragan bezain laster jarriko baizen dardar Ramona. Haren urratsak bere azalean somatuko balitu bezala. Eguzki gorri, ere nik sentitzen ditudan gauza hauek sentituko ditu noizbait. Noiz Amona, hori lurra beak esango din. Ara, antzina belarrak baumentzekinen izketan, eta orain ere bazekin, ni ziur neon, jendeak aztu egin zitzaiola badio ere, eta haizeak ere bai, bazekin, eta suak, eta errekak ere bai, eta eguzkiak, eta ilargiak, haiek guztiak zekinate izketan, guk ez ordea entzuten. Ondoren, Arantxa Artistak irakurriko du. Bueno, nik ere ez de diskursorik prestatu. Beraz, ez nekin hundik aukeratu zein beste dago, baina Orbetarren bigarren liburutik bazatitxo bat irakurriko dut. Teofilo Maria, Damaso eta Gabino, Ada eta Maria Bibiana, 5 puntu espazioan, bakoitza bere barne denborak mugatua, ordu jakin bat, egunekoa naiz gauekoa, arratsaldeko 6ak, bat aukeretzagatik, minutuen orratzak ipar, orduen orratzak ego, ez baizen 5entzat ordu bera. Teofilo Mariarentzat etxeko lanak egiteko ordua izan zitekeen, Damasorentzat bere gogoetetan murgiltzekoa, Gabinorentzat orduak desordu bihurtzekoa, uztailaren edo zibaren jirabira etengabean, Adarentzat sokasaltoan ibiltzekoa, eta Maria Bibianarentzat ilunabarra dastatzekoa. Une hartan baina Domingok bere esateko ura esanez beste, gure etsairik handienak beldurtzeko moduko begirada du. Ostasun eta iluntasun berak hartuta sentitu ziren 5ak. Haien mututasunak eta haien keinuek, Teofilo Mariaren buru makurtzeak eta beste 4 anai arreben begi iste sinkronizatuak ez baizutzen besterik adierazten. 5ak ere, gauminaren urratzak markatutako denbora itxu berean sartu balira bezala. Abailduraren eta ezintasunaren ordu berean, alegia, arratsaldeko 6ak ere gauerdiko 12etako gaumin non minutuen, orduen eta denbora ororen urratzek bat egiten duten, non egoa ere ipar bihurtzen den, eta zirkuluaren puntu guztiak erdigune. Izugarrikeriaren eremuan nabardurarako tarterik ez balego bezala. Ez etxeko lanik, ez gogoetarik, ez ordurik, eta ez desordurik, ez sokasalturik, eta ez ilunabarrik. Izugarrikeria bera baizik. Eta zure magalean aurkitu nuen nire amalurra. Ume nintzenean, mundu guztia agurtzen zen.
zure odol berdean, ipiripoxak, xoriak, errekak, zuaitzak, gizonak, emakumeak, izadia duen maite. 8 diru zorropatzaileak etorri ziren arte. Aurrerapenaren izenean, errekak zikindu, aireak irastu, eta 1000 pixuko deabruak altxa dituzte. Erraldoientzat, haupatutako hilobiak diruditen dorre zataroiek. Zure berdea lurperatu dute. Hauts, ke eta zimendu, lehen izadi bizia zinena, orain kanpo saltu. Izadi zarazkitua, hila izadiarekin bat, gizonen begiratua ere, hotza, herri arrotza, herritoki, zerritoki. Umenitzenean, bai, nire etxeko lehioak askatasun bideak ziren. Orain berriz, preso baten lehioak dira. Dilin, dalan, hemen bukatzen da. Dilin, dalan, herri baten dilin, dalan, historia. Dilin, dalan, dalan. Beno, jaso ezazu, Juan Mari, altzatarron partetik, besarkada beroena, eta Inigo Landak eskainiko dizu ekitaldi honen oroigarria, eta berak hitz egingo du. Juan Mari, ekitaldiaren oroigarria, eman dizugu, denon partetik, eta Blankia Anduezak egindako lana da, Txantxan Berde kantariaren mezuarekin bat eginez, hau da, eskulana, materiak berziklatuz, berrerabiliz, hain justu da listin telefoniko bat transformazioa eta hemen jaso dugu liburuaren azala eta onduan Lurde Zapirainek prestatutako bertso pare bat zuri eskainiak, gure aitortza eta denon artean abestuko ditugu, azken finean denon ekitaldia izan da, eta Roberto emango digu tonua. Eskerrik asko Juan Mari, bertso
ekitaldia amaituko dugu, eta komentatu dizugu orain, liburuak salgai egongo direla hemen, eta Juan Mari ere firmatzeken egongo dela. Eskerrik asko etortzeagatik eta hurren arte.